Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 8:00 3 minutu igaro diren honetan, Altunak eta Imazek Elordi eta Albisuren aurka Ermuako Arizmendi pilotalekuan jokatu duten binakako Masters nagusiko ligaxkako bigarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Favorito ziren Altuna eta Imaz eta ez dute hutsik egin 22 eta 12 irabazi ostean. Gogoratuko dugu, Altunak eta Imazek joan den astean Laudion irabazi egin zietela Larrazabal eta Rezustari, Elordik eta Albisuk berriz gaur zuten txapelketako lehen norgehiagoka. Hala ere, 2023 urtean elkarrekin jokatu zuten Mastersa, baina hor ere bat ere arrakastari gabe ibili ziren ez baitzuten norgehiagokarik irabazi. Jokin Altunak sekulako erakustaldia eman du. Lehen tantoan buelta eman dute, eta hortikan aurrera, tanto bat bestearen atzetik, Altunaren erakustaldia izan da. Badirudi, Laudioko norgehiagoka hartatik oraindik ere lasterketan zebilela, oraindik ere Miura azkarrenaren antzera aurretikan hartu eta amaierara arte, amaiera non zuen ikusi gabe lasterka ziarduela ze erremate sorta egin duen, Jokin Altunak lehen zatian. Benetan, ikusgarria izan da, Jonander Albisu oso ongi hasi da, Aitor Elordi apur bat kamutsago eta galdegai handiena gaurkoan Ander Imaz zen, eta ongi erantzun du, ongi ez, oso ongi esango nuke. Bikain aritu da Oiartzuarra, lehen da biziko tantotik frontisa bikain aprobetxatzen, behar bada joan den astean horixe izan zen Ander Imazen hankazulo handiena, frontisa ez zuela behar bezala baliatu, baina gaur bai, gaur oso ongi baliatu du, askotan Jonander Albisuri ere bizkarra erakutsi dio, eta gainera Jokin Altunari aurrean abagune ugari sortu dizkio. Horren ondorioz, 12 eta 6 aurreratu dira, barkatu ez 12 eta 9, izan ere Aitor Elordi kamutsi ibili da, baina gero Jonanderrek pilotakada bikainak eman ditu, atzean tarteka ere agindu du, eta ondorioz tanto batzuk atera dituzte, hor Jokinek ere tantoren bat edo beste galdu du, ezkerrez batez ere, hor ezkerrez une batzuetan nahiko mugimendu arraroak edo zelebreak edo beregan behintzat oso naturalak ez direnak egin ditu, baina oro arroz oso lehen zati emankorra, erabateko zehaztasunarekin ibili da Jokin Altuna. Eta bigarren zatian, erakustaldi horri jarraipena eman dio. Tantoa bata bestearen atzetik, gainera kolore guztietakoak izan dira tantoak. Gaur Altunak Santiago egunez Ermuan eman duen erakustaldia kuadro batean enmarkatzeko modukoa da. Ikeragarria izan da, ikusi dizkiogu Altunari erakustaldiak, artista hutsa da, egun profesionalen kuadroan dagoen pilotaririk onena da, baina gaur egin duena ikusgarria izan da. Galdutakoak ere izan dituela, noski, baina egindakoak nolakoak izan dira, milimetrikoak, motz-motzean jotakoak, ikusgarria izan da benetan, eta hori Elordik eta Albisuk ez dutela partida kaskarra egin, behar bada Aitor Elordik hasieran pilota batzu galdu ditu, ezker gantxoak batez ere ez, behar bada bere arma nagusiak ezker gantxoa eta eskuin bolea dira, behar bada bi horiek ez diote behar bezain ongi funtzionatu, baina orokorrean ere partida ona egin du, eta 18 eta 12 aurreratu dira. Eta gero, bapatean, 18 eta 9, eta gero, jada partida galdutzat ikusi dutenean edo Elordik bere zigilua uzteko beta bintzat izan du, hor zabalean 3 bat ezkergantxo ikusgarri egin ditu, eta hor bazirudien beno, behar bada etorriko dira, baina ez, hori Jokinek ez du barkatu, Jonanderrek ere beste pilota bat galdu du. Albisu ongi ikusi dut, atzean indarrak nahiko berdinduta egon dira, baina bigarren zatian behar bada galdutako pilotek ere eta Altunaren erakustaldiak noski kondenatu egin dituzte, urdinak erabat, eta azkenerako 22 eta 12, bigarren puntua Altuna eta Imazentzat, egia esan bigarren puntuaz gain, sailkapena bideratzeko ere, behintzat lehen lau postu horiek bideratzeko oso puntu garrantzitsua izan da, gogoratuko baitugu 6 jardunaldi besterik ez direla eta itzuli bakar batera, beraz oso bideratuta daukate, eta zer gertatzen den hurrengo jardunaldietan, Elordik eta Albisuk berriz, sailkatu nahi badute behintzat, hurrengo partidaetatik pare bat 3 irabazi beharrak dauzkate. Gogoratu beraz, Altunak eta Imazeko 22, Elordik eta Albisuk 12 Ermuan.